Kaixo berriro, Aitor Zebidan ez naiz, zientzialaria. Jakingo duzu eta bestela gogoraziko dizut. Zientzialarioi ingurumenaz egiten dizkiguten galderak bildu ditugu eta bide hauetan saiatuko gara erantzuten. Gaurko galdera honakoa da. Nola iristen dira espezie inbaditzaileak ekosistema berrietara? Baina horri erantzuteko, oinarrizko nera jo behar dugu. Zer dira espezie inbaditzaileak? Eremu berri batean sartu, ugaldu eta edatzen diren espezieak dira. Eta aldaketak ere egiten dituzte bertan. Ekosistema horren oreka edo funtzionamendua apurtuz. Gehienetan, urrunetik datozen espezie exotikoak izendatzeko erabiltzen dugu hitza. Baina kontuz, espezie exotiko guztiak ez dira inbaditzaileak. Soilik ba edatu eta eraldatzen dutenei ematen diegu izen hori. Eta alderantziz, gerta daiteke eskualde jakin batean ohikoa den espezie bat asko edatzea, aldaketak eraginez. Europan 2000 espezie inbaditzaile baino gehiago daude. Tartean, ba denetik, landare ugari, ugaztunak, hegaztiak, intsektuak, arrainak eta badaude guztiz ikusi ezin ditugunak ere, mikroorganismoak zehazki. Espezie inbaditzaile horiek kaltegarriak izan daitezke hainbat arrazoiengatik. Nik lau aipatuko dizkizuet. Bat, bertako espezieekin lehiatzen dira janari eta espazioa lortzeko eta hauen biziraupena zailtzen dute. Bi, parasito eta gaixotasun berriak ekar ditzakete. Hiru, habitata eraldatu dezakete. Ba, adibidez, lurzorua fisikoki zein kimikoki alda dezakete, beste espeziei eraginez. Eta azkenik, lau, animalien kasuan, batzuk harrapari gisa jardun dezakete, bertako espezie batzuk ehizatuz. Orain bai, itzul gaitezen hasierako galderara. Nola iristen dira espezie inbaditzaileak ekosistema berri batera? Ba, labur esanda, gure erruz. Ez beti, baina gehienetan gizakion jarduera da bisita horien erantzule. Espezie batzuk gizakiak espreski gurera ekarritakoak dira. Pampalezka lorategitako landare gisa ekarria izan zen. Eta Floridako aparmatua aldiz, ba, maskota izateko asmoz. Baina, badira beste espezie batzuk nahi gabe garraiatu izan direnak munduan zehar. Hori da, listor beltzaren kasu adibidez. Itxasontziz iritsi zen Asiatik Europara. Baina badugu beste adibide bat, askok, zoritxarrez, sufritu duguna. Eltxo tigrea. Jesi Barandikak, Neikerreko animalen osasun saileko ikerlariak, argituko digu nola eta noiz etorri zen eltxo hau gurera. Eltxo tigreari buruz hitz egiten ari gera, eta zuk ondo ezagutzen zuen espezie bada. Nola iritsi zen gurera? Ba, nazioarteko materia trafikoaren ondorioz, edo bai komertzioz bidez, heldu zen, edo zabaldu da eltxo tigrea munduan zea. Eltxoak bere bizi zikloaren zati bat, hain zuzen ba, larba eta arrautzan fasean, ba, uretan ematen dute. Orduan, eltxoa tigrearen kasuan larba garatzeko oso ur volumen txikia nahiko dira ba, eureka garatzeko. Orduan, esan dezakegu, bai larba edo arrautzak edozein objektu potetxotan edo iritsi daitezkela, ezta? Bai, adibidez, Ameriketara ba, sorteren bambuen kometzuaren bitartez heldu zen, eta Europara ba, uste da ba, erabilitako neumatikoetan garraiatuz heldu zela. Noiz iritsi zen eltxo tigrea Euskal Herrira? Ba, iritsi ezin dugu esan noiz, baina guk lehenengo zaurkitu ginuen ba, 2014an. Biobian hain zuzen ere, eta geroztik ba, Bizkaian eta Gipuzkoan zehar zabaldu da. Seguruni ba, kotxez edo beste ibilgailuz bidez. Eta eltxo tigreak ziztadaz gain gaixotasunak transmititzeko gaitasuna badauka, ezta? Bai, horrela da. Eltxo espezie hau virus desberdinak transmititzeko gai da. Esanguratsuena edo ezagunen artean ba, denge gaixotasunaren virusa. Adibidez. Baina, ba, bueno, eltxo hau bere baitan ez du ziztada, baino arazo gehiagori sortzen. Baina bueno, batzutan pertsonan bat edo bidaien batetik datorrenean eta gaixorik edo sortatzen bada holako gaixotasun batekin, ba, eltxoak ziztatzen badio, orduan bera eltxoak kutsatzen da eta gero ondoren beste pertsonan bati ba, ziztatzen badio, ba, orduan ba, transmitu dizaioke ba, virusa edo gaixotasun hori. Eta honi aurre egiteko zer egin daiteke? Ba, lehenengo eta behin, jakin, eltxoa nun dagoen eta ze kopuru edo kantitatean dagoen. Ba, ze, bueno, arriskua, zenbat eta eltxo gehi hau euki, ba, arriskua handiagoa da. Eltxo gitxi daudenean, ba, arrisku asko bajua da. Dun, ba, lehenengo jakin dagoen edo zenbat dagoen. Bitxia, ezta? Argi dago espezie berrien sarrerak eta ekosistemaren orekak gure osasunarekin ere zerikusia baduela. Badago kontzeptu bat ekosistema, animalien eta giza osasunaren arteko erlazio hori biltzen duen. Osasun bakarra. Animatzen zaituztet honi buruzko informazioa bilatzera. Hortxe etxeko lanak. Hurren arte...